Bueno, ¿cómo dices que te va? Que todo a ti te salió mal. Qué tristeza que llevas, qué penita que das. No sé cuántas veces te he intentado convencer. Beno, Aitor, beste urte batez ere iritsi daia taldearen presentazio eguna. Ikusten dugu aurtengoan ume desente daudela, ez? Bai, aurtengoan egizan, bueno, lehen urten ere bai, izan genitun korreore desente, eta aurten izan da, bai, goradaka pixka bat. Egizan Benjamin Maiatiasi eta juvenilek arte dazkau, ia 50 ume, eta egizan oso pozik gaude, jende asko dago, ume asko apuntatu dira eta oso gustua gaude. Aldaketa handi bat ere izan da aurtengoan, ez? Izan ere belka izatetik limusin izatera pasatu zarete eta afizionatuek ere ja ez dute taldeko parte hartzen, ez? Bai, hoi da, belkakin pasatxe urte asko eta bueno, daun situazioangatik esan ziguten ezin zuela gehiago jarraitu, diru ematen, eta bueno, azkeneko orduko enpresa bat apuntatu zaion lortu gendun limusin. Eta esan da golpe bat, oso ona, zati azkeneko ordukoa izan da, ez genuen espero ezerrez, ate pila bat ez ziguten ezer, eta bueno, azkeneko orduko gauza izan da, eta esan oso eskertuta gaude limusinei egin nuntzan laguntzangatik. Eta gero afizionatu mailan belkade bai zeon, patrozinadorea, eta belkake bai utzi egin zigun, eta gendun konbenio bat egin da bezala Ordiziko eskolakokin eta Andoaingo eskolakokin, eta bueno, aurten egin dugu hiruok elkartu geha berriro eta lortu dugu beste patrozinadore bat, eta nola patrozinadorea Goierri aldekoa izan dan, pasa dugu sedea guztia, pabereo guztia Ordiziko taldek emango guela, eta bueno, azkenen zeitzea dugu afizionatu talekin, baina bueno, beste Goierri aldekoak ematen dutena. Eta ja, denboraldiari hasiera eman diote bai juvenilek baita kadetek ere, nolako hasiera izan da? Nahiko hasiera polita izan da. Lehengo asten izan zuen ja juvenilak eta kadeteak lehenengo karrera. Nahiko poliki, guandik uste zaile berde xamar. Bueno, neguralden gati, otzan gati egizan ez dira asko ibili karreteran. Baina nahiko polita izan da. Bi karreratan, bai juveniltan da beketan, 10 aurrenekotan sartu dira, bitan. Gogokin ikusten eta, bueno, nik talde oso politia ikusten. Eta infantilek eta lebinen noiz ematen dute hasiera denboraldiari? Infantilak eta lebinak datorren lan baten, martxoak 10, astegea behasainen, eta lan baten jaztea. Juvenil mailan eta badaude talde honetan oso ezagunak egiten ari diren gazte batzu, bai pistan ere oso erantzun honak eman dituztera, adibidez jartzearen, Xabier San Sebastian, Jon Irisarri, hauek, ez? Bai, egizan gehieman lehen urten ibilizian, kadete mailan, Irisarri pistan asko ibilizan, Euskadiko txapelduna, txapelketa asko lortutio, Espainiko txapelketak bai lortutio asko, eta guan juvenietan aurten hasiana pistan, gaur bertan Donostin dago, Euskadiko txapelketa bat korritzen pistakoa, eta lorpen asko lortutu. Eta Geo San Sebastian lehengo urten bai kadeten trofeo dago bat elkartzeienak Araba, Bizkaia, eta gui irabazizuen San Sebastianek, eta bueno, egizan oso talde politiak oso ondo biltzen dira. Beraz, aurtengo denboraldirako ere ikuspegi ona. Printzipioz bai, gaina daude mutil pila bat, eta ikusteienak serio ikusteia, kadete mailan, juvenil mailan, esperantzak oso politia dazkagu. Que las cosas malas pronto hay que olvidar.